Bueno, aurten laugarren urtea da Herri Unibertsitatea burutzen dugula. Aurtengoan bost kampusetan eraman dugu aurrera eta bereziki garrantzia eman nahi diogu bertan lantzea lortu dugun edukiaren sakontasunari. Hala ere, aurtengoan batera jotze bat egingo genuen saman, bueno, burutu dugu Samamesen, eta honek garrantzia berezia zeukan, ba, bertan landutako edukiak edukiko zuen irismenagatik, bere izaera nazional horrengatik. Hau desalojatua izan duzen, eta garrantzitsua iruditzen zaigu desalojoa ulertzeko, ez kokatzea legalidadearen auzi horretan, izan ere, gainontzeko kampus guztietan aurrera eraman ditugun Herri Unibertsitateetan, EHUren legalitatetik ateraman ditugu eta bertako dekanotzek ez dute ikasleen aurkako neurri zuzenik hartu bertan zeuden baldintzengatik ez direlako ausartu ina handi batean, baina hala ere nabarmendu nahi dugu ba Samameseko dekanotzak beste dekanotzek baino eskrupulo gutxiagorekin jotzen dula ikasleok aurrera eramaten dugun edozein ekimeni eta kasu honetan ba jakintzatik eraikitzen ari garen langile botere horren aurka. Unibertsitatea bukararaino eraman nahi baldin badugu, benetan herritik eta herriarentzako hezkuntza edo eta unibertsitate eredu bat plantatu behar baldin badugu, ba, ez direla gutxi izango, jasoko ditugun erantzun errepresiboak eta bermatu behar dugula, ba, bai langile boterea eraikitzen goazen einean ere, ba, errepresioari eta jasotzen ditugun eraso guztiei, ba, irmoki erantzungo diogula eta sakondu behar dugula ere horren aurkako autodefentsan, ez? Eta bereziki, ba, plantatzea ere, hemendik Euskal Herriko langile osoari, eta baita Euskal Herriko ikasleria ere borrokan jarraitzeko, tinko usteko bukararaino abiatu dugun bide honetan, eta animo eta aurrera. Herrikin eta herriaren zan! Eskuntza herrikin eta herriaren zan!